Aitaren eta semearen eta Espiritu Sainduaren izenean. Amen. Jaungoiko gure aitare, eta Jesu Kristo gure jaunare, grazia eta bakea zuekin. Agur eta ongi etorri, Sarako Eliza ederuntan, mezaren kantatzerat etorri zareten guzieri, bai eta gure entzule guzieri. Eta orai, aitor ditzagun gure bekatuak, misterio sainduak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, bekato eride egiterat etorrio, Kristo urrikar. Jesus jauna, gurean leotoitz egiteko, aitaren eskuinean zaituguno, urrikar jauno. Urrikar dakigula, jenko guzi zahaltsua, eta gure bekatuak barkaturik, ere mangaitzala betiko bizitzera. Aintza zeruetan jaungoiko ari. Aintza zurinana, aezea zuri. Eta bakian unean, aeko gogo gizoleri. Ainan dira ere zaitutura. Ora
Bozkaria dadila beti jauna, bizi berritu eta gaztetu duzun zure herrian. Pozik baitago orai, zure semen ospea berriz izanik. Egizu, esperantza sendo zigurikadezan, bere pizteko eguna. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Sainduarekin batean, jainko eta errege bizi baitan. Gizaldi eta gizaldi guzietan. Egun eietan apez nausiak galdotu zioten apostolueri. Debekatua ginautzu egun izen hortan erakasten hartzea eta horra Jerusaleme osoa zuen errakaspenaz bete duzuela nahi duzue bada. Gizon horren odola gure gainerat jausarazi. Petrik eta apostoluek jardetzi zioten. Jenkoaren egana egin behar da lehenik. Ez gizonena. Gure arbasoen jenkoak piztu du Jesus. Zuek hilarazi duzuena, zur batetik dilindan, ura du goratu jenkoak bere eskuinaz. Buruzagi eta salbatzaile egiten zuela, haren bidez. Israeli emaiteko bioz berritzea eta bekatuen barkamendua. Gauza horien lekuko giragu eta Espiritu Saindua ere. Jenkoak eman duena, arrek errana egiten duteneri. Apostoluak ziorez jo eta debekatu zioten Jesusen izenean mintzatzea, eta gero utzi zituzten joaiterat. Aldiz, batzar nausitik joan ziren, bozkariotan, on aurkituak izan zirelakoz, laidoak jasaiteko Jesusen izenaren gatik.
Jesu Kristoren evangelioa, jondani joan irel ni burutik. Egun hartan Jesus berriz agertu zitzaioten, bere disipulueri, Tiberiadeko itxasegian. Una nola agertu zen, Simun Petri Tomas, eran nahi beita biritsi, Natanael Galilea kanakoa, Zebederen semeak, eta bertze bi disipulu, elgarrekin ziren. Simun Petrik erantzioten, banoa arraintzarat, bertzek erantzioten, heldu gira gu ere zurekin. Atera ziren beraz eta untziratigan, bainan gau hartan ez zuten deusik hartu. Argi urratzean itxasegian zagon Jesus, disipuluekatik etzakiten Jesus zela. Jesusek erantzioten, haurrak baduzue zerbait jateko, haiek iardetxi ezetz, Jesusek orduan erantzioten, aurtik azue sarea untzitik eskuin, eta atxemanen duzue. Aurtik izuten beraz eta huna, etzezaketela sarea altxa, haintzen arrainez betea. Jesusek maite zuen disipuluak erantzion orduan Petiri, jauna da, jauna zela ditzearekin, Simun Petrik besoinekua jauntzi zuen, larrua zen alabainan, eta itxasorat jauzi egin. Bertze disipuluak untziz etorri ziren, arrainekilako sarea herrestatuz. Lei horretik ez baitziren urrun, berrehun urratx nun beitan. Lei horrera jautsi orduko, sua ikusi zuten piztua, arraina suaren gainean eta ogian. Jesusek erantzioten, ekarrazue orai, hartu arrainetarik. Untziratiganik Simun Petrik lugerat ekarri zuen sarea. Bere ehunta berrogoita hamahiru arrain handiekin, eta hainbertze izanagatik, sarea etzen urratu. Jesusek erantzioten, zatozte jatera. Eta disipuluetarik nehorretz zitzaion ausartatzen, nortzen galdatzerak. Baitzakiten jauna zela, Jesus urbildu zen, ogia hartu zuen, eta eman zioten, eta berdin arraina. Hau izan zen hirugarren aldian, Jesus bere disipulueri agertu zitzaiotela, hiletarik piztu ondoan, jaunak eranan. Haurride maiteak, iduri luke, zerbait dakien, zerbait entzun, edo ikusi duen norbeitek, hots lekuko batek, baduela gutienez, dakien, entzun eta ikusi duenaren erraiteko dretxoa edo eskubidea.
lekuko bat ontsalaz, behar litake nahi duen bezala mintzatzerat utzi. Eta ez isilarazi, erraiten duena ez delakoan denen gustukoa. Zori gaitzez, beti izan dira, eta izanen ere, ilunpea argia baino nahiago dutenak. Gezurra egia baino hobeki onartzen dutenak. Juduek eta haintxusen apez nausiek, Jondoni Petri eta Bertze apostoluak, nahi zituzten makilukaldika isilarazi. Egia zen bezala oiustatzen zutelakotz. Ez uste izan gaurko egunean ez dela gehiago lekukoen kontra makilik erabiltzen. Munduko 3 erresumetarik 2 bederen, presoak, bereziki konbeni ez den egiaren lekukoak, makilaz eta bertze hainitz moldez gaizki erabiliak dira, nun ez diren hiltzerat kondenatuak. Duela zonbait urte, Guy Béard, frantses olerkari kantariak, biziki poliki kantatzen zuen, Le poète a dit la vérité, il doit être exécuté. Bardin eran dezakegu, le témoin a dit la vérité, il doit être exécuté. Bai, lekukoaren isilarazteko, denak ondira. Lekukoa espada makilukaldika isilarazten ahal, orduan bota sosa. Bota dirua, behar den guzia. Sos edo diru eskandala batek talaskatuz bazterrak zikintzen dituelarik, ze fortunak ez dira xahutzen lekukoen isil arazteko. Kasetetan, bereziki bozkaintzineko egunetan, animaleko eskandalak ateratzen dizkigute, baina zonbait egunen buruan, mirakulluz bezala, bazterrak isiltzen dira. Esku makil txipizonbeit itzalean, eran nahi baita presondegian ezar, buruzagi obendunak xuri eta joaintzina. Eskualdun aurride kantari maiteak, zuek ere, zuen gisa, egiaren lekuko zarete. Jesus hiletarik piztu denaren lekuko. Ez dut uste, nehor abiatuko den zuek isilarazi nahiz makilukaldika. Ez eta zuen isiltasunaren erosteko fortunak xahutuz. Bainan, kantu saio edo errepetizionetarat ez joaiteko zonbat eta zonbat estakuru, zonbat arrozoin eta itzaki, itxuraz bat bertzea bezain onak, etxean goxoki egoiteko. Batean dela lana, bertzean familiako behar orduak, bertzean telebistako emankizun bat, sakrezuare edo nitakita zer tele edo tetelekeri. Bibazuek, aurride kantariak, horiek denak bazterturik, hainbeste denbora kontsekratu baituzue, kantu eder horien ikasten. Zuen kantuak hunkigarri eta altxagarri dira. Fedea berotzen eta azkartzen digute. Agian, hain ederki goraipatzen duzuen egia, zuen bihotz barnetik ateratzen duzue, eta egun guzietako urratsetan obratzen. Chers amis, au premier abord, le texte de l'évangile d'aujourd'hui peut nous paraître banal, ordinaire et même terre à terre. Simon-Pierre dit « Je m'en vais à la pêche ». Les autres lui disent « Nous allons avec toi ». Et tous ces marins pêcheurs passent la nuit sans rien prendre.
du bord du lac, Jésus leur dit, « Les enfants, auriez-vous quelque chose à manger ?» Non, rien. Bon, jetez le filet à droite et vous trouverez. On jette le filet. Il y a tellement de poissons qu'on a toutes les peines du monde à ramener ce filet. En débarquant sur le rivage, les apôtres voient par terre, oui, par terre, pas quelque part dans le ciel, voient par terre un feu de braise avec du poisson posé dessus et du pain. Jésus leur dit, « Venez déjeuner. » Jésus s'approche, lui que l'on croyait déjà si loin, quelque part, dans le ciel, et qui pourtant venait de montrer aux apôtres et même à Thomas l'incrédule la cicatrice de ses blessures. Oui, Jésus s'approche, il se fait proche. Il prend le pain et le leur donne, ainsi que le poisson. C'était la 3e fois que Jésus, ressuscité des morts, se manifestait à ses disciples. Premièrement, Jésus ne leur dit absolument rien au sujet de leur lamentable conduite et de leur trahison entre le jeudi et le vendredi saint, ni de leur panique à Jérusalem, où ils s'étaient enfermés à double tour, refusant de croire les racontars des saintes femmes. Deuxièmement, Jésus ne leur tient aucun discours savant et théologique sur sa résurrection. Troisièmement, Jésus sait que ventre affamé n'a pas d'oreille et que ces hommes qui ont travaillé toute la nuit sans rien prendre sont fatigués et crèvent de faim. Voilà pourquoi lui, le ressuscité, il allume le feu et prépare le casse-croûte qu'il va partager sans rancune, avec ces pauvres pécheurs dans les deux sens du terme, avec et sans accent circonflexe. C'est seulement après le déjeuner que Jésus dira à Simon-Pierre, « Simon, fils de Jean, m'aimes-tu? Sois le pasteur de mes brebis, etc. » Vous connaissez la suite. Ainsi donc, Jésus n'a pas voulu mettre la charrue avant les bœufs. D'abord, multiplication des pains ordinaires. Ensuite, Eucharistie. D'abord, le bon vin des noces de Cana. Ensuite, le calice du salut. D'abord, le casse-croûte au bord du lac. Ensuite, la délégation apostolique. Car Jésus sait très bien que nous sommes en chair et en os. Voilà pourquoi le Verbe s'est fait chair. On peut même dire qu'il s'est fait très cher. C-H-E-R. En basque, carillo. Car le prix de revient de notre salut est exorbitant. Le prix du sang du Fils de Dieu, voilà ce que nous avons coûté à la miséricorde infinie de Dieu le Père, celui que nous appelons Gureaïta. Ne l'oublions pas. Amen. Sinestendu jangoiko bat bakarra,
Jauna, zu zira gure bizia eta gure fedearen bozkarioa. Emaguzu ere, egun batez, betireko biziaren zoriona. Jauna, guk egun, gogotik kantatzen zaitugu. Gure bizi guzia izan dadila zure goresgarri. Jauna, gurekin zabiltza, apostoluekin bezala, eta ez zaitugu ikusten eta ezagutzen gure anaietan. Emaguzu deneri fede kartsu eta esperantzaz bete bat, begi gozo eta bihotz amutsu bat. Jauna, asko gure anai ilunbetan daude, edo zorigaitzak joak. Zure espirituarekin izan gaitezela denak, bide erakusle eta zorion iturri. Jesus jauna, Petriri bezala guri ere erraiten daukuzu, maite oten nauzu. Egizu, Elizaren zerbitzuko egin dugun lanak, erakuts dezan maite zaitugula, zu gure jauna, gizaldi eta gizaldietan. Amen.
horretan ekarri eskaintzak, eta holako pozaren lorea eman diozunaz geroz. Emozu ere lore horren fruitu den betiereko zoriona, Jesu Kristo gue jaunaren bitartez. Jauna zuekin, eta zure izpirituarekin, gora bihotza, jaunari azkaru, eskerak jaungoiko gue jaunari, egoki da eta zuzen, zu jauna beti gorestea, bainan poz handiagoz, Kristo gure bazkoa, hil eta eskainia izan den egun hauta. Bekatua eta herioa ez estaturik, berritu ditu eroriak zaudenak, eta haren baitan ukandugu berriz biziaren betea. Horrengatik, bazko pozez gaindika daude, gizonak oro mundu zabalean, zeruko indar eta ingeru guziek ere horrengatik dute, beti zure aintzaren goresmena kantatzen. Zaindu zira bai jauna, eta zaindutasun guziaren iturri. Zaindu egizkitzu bada, ogi eta arnohoi, zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren, gorputz eta odol guretzat egin ditezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zoala, ogia hartu eta eskerak emanez, zatitu zuen, eta disipulu eri eman eranez, alzazu eta jan guziek untarik, hau nere korputza baita, zuentzat emanen dena. Azal ondoan berdin, kalitza harturi, berriz ere eskerak emanez, disipulu eri eman zioten eranez, alzazu eta edan guziek untari. Hau nere odolaren kalitza baita, batasun berrita betikoaren odola, zuentzat eta guzientzat,
bekatuak barkatzeko, isuriko dena. Egizue hau, nere horroit garri. Hau da sinestearen misterioa. Horrengati jauna, zure semearen heriotz eta pistea gogoan hartuz, biziaren ogia eta salbamenduaren kalitza eskaintzen dauzkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaitutzulako. Eta apalik eskatzen dautzugu, Kristoren gorputzodolak hartzen ditugunak, Espiritu Sainduak bat egin gitzala. Gogoan izan jauna, mundu guzian zabaldurik dagon zure Eliza. Ere mazu maitasun osorat, Johannes Paulo gure aita sainduarekin, Piages gure hartzainarekin, eta elizgizon guziekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko esperantzan joan diren gure aurgireak eta hil guztiak. Arditzazu zure aurpegiaren argitan. Urrikaltzak izkigu otoi, gu guziek betiko bizitzea ardietx dezagun, jenkoaren ama Maria Dohatsuarekin, apostolu sainduekin, eta gizaldi guzietan zure adiskide izan diren sainduekin. Heiekin batean goresten zaitugula, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Unen bitartez, unekin eta unetan, zuri aita jaungoiko guzia aldunari, Espiritu Sainduarekin batean, ospeta haintza guzia, gizaldi eta gizaldi guzietan. Salbatzaileak manatut erakutsiari jarraikiz, beldur gabe kanta dezagun. Atera gaitzatzu jauna, gaiz guzietarik, emaguzu bakea gure egunetan, zure hurrik almenduari esker,
bekatutik garbi bizi gaitezen, eta hesturetan sendu, betiko zorionaren esperantza, Jesu Kristo gure salbazalea, noiz etorriko den ezain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk egana da apostolueri, bakea uzten dautzuet, nere bakea emaiten, beha zure Elizaren sinesteari eta ez gure bekatueri, eta zure gogoa den bezala emozu Elizari bakea eman batasuna, errege bizi baitzira gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin.
otoitzegin. Beha jauna sakramendu ez berritu duzun zure herriari, eta gure gorputzak osperako egin baititutzu. Emaguzu pizterat gaitezen, Jesu Kristo gue jaunaren bitartez. jauna zuekin eta zure espirituarekin benedika
baitzatela jaungoiko guzia alduna. Aitak eta semeak eta espiritu zainduak. Zoazte jaunaren bakeak.